Magazinaren bigarren zatira ailegatu gara, elkarrizketen unera. Gaur bat izango dugu, kolaboratzaile bat, Arantza Ibarra, eta gaurko ostiral honetako zinema estreinaldiekin etorriko da. Gaurkoan, sarreran aurreratu dugun moduan, Arantza Ibarrarekin egoteko aukera dugu. Ostirala da eta estreinaldien inguruan hitz egingo digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, jazte zantutako ez desiratzen. Bai, gogoekin. Bai, ja. Udabarrian sartu gara, baina ez du ematen, ez? Ez, momentuz ez. Ez du ematen, eta gero orduaren aldaketarekin gainera, Bai, laster, bihar aldatu behar dugu, eta ordu bat gutxiago daukagu, ez dakit zelan egongo garen, ez? Ordu bat gitxitzen. Bai, bueno, baina ere argi gehiago ez, postasuna ematen duela ere. Niri udabarria asko gustatzen zait, baina udabarri hau, nego udabarri hau, ez? Esan negua oso luzea doa. Bai, elurra hor daukagu oraindik. Oraindik hor dago. Hori dana bajatzen hasten danean, nik ez dakit zer gertatuko da, baina, ez? Bai, azkenean ibaiekin eta horrekin, ez? Esan nahi duzu. Bai, klaro. Bueno, baina berdearentzat ere... Elurra esaten dute ona dela, ezta? Zelan esaten da hori esaldi esaten dena año de nieves, año de bienes, aberregia dan. Bai, azkenean hori landa ere muetarako eta... Baina, bueno, udabarria pixka bat azten den, beroa eta argitasuna, niri batez ere gustatzen zaidana da argi asko egotea, ez? Argia, ez? Nintzago oso garrantzitsua da, ez? Ikustea zerua, garbia eta argia. Bueno, hotza egiten badu ere ez, baina guentzat ez, eguzkia hor egotea. Bai, azkenean gu ere izaki organikoak gara eta nabaritzen da. Ja, bai. Eguzkiaren energia. Zelan egingo dute, adibidez, lehenengoko estreinua daukaguna da Telma, eta Noruegakoa da. Noruegan eta Finlandian eta hor, zelan egingo dute ez, egunak oso motzak dira eta gaua harin egiten da. Igarten da, ze hemen pelikulan adibidez, hemen filman, Telman, beldurrezko filma bat da. Eta... izaten dira, normalean bertako pelikulak izaten dira hotzak bezala, ez? Asko igarten da, ezberdintasun asko dago, italiar filme bat ikusiko dugu, beste bat daukagula italiakoa, eta Finlandia, Suetzian eta Noruegan eta hor partean, Dinamarkan eta hor eukitzen dute filmak egiteko beste tankera bat, ez? Eta hau adibidez, itxura ona dauka, Joachim Trier zuzendaria daukagu, egon zen Sitgesen egon zen, eta irabazi zuen gidoia eta epaimaikideen saria ere bai. Beldurrezko filme bat da, eta hasieraz bakarrik pixka bat gelditzen zara, ez esaten bezala, ze pelikula da hau, ez? Hasieraz ja azten da, ikusten dugun bezala azten da, oreina dago hor, aita alabarekin doa, eta Azte Santuak datoz hon, eta jende askorek ezautzen duenak Biblia eta horredanak Abraham eta Isaken sakrifizioan hor oinarrituta, eskopetarekin dago oreinari apuntatzen, ez? Eta gero alabari apuntatzen dio, ez? Eta horrekin azten da pelikula, ez? Eta zaten duzu zer egingo du, alaba hil behar du, ala, ez? Soy Anya. Telma. ¿Estudias química? No, biología. ¿Le cuentas todo a tu padre? Sí. ¿No debería? ¿Qué pasa, Telma? Nada, papá. La resonancia ha descartado la posibilidad de un tumor. Tengo tu historial aquí. Tuviste otro ataque cuando tenías 6 años. No lo sabía.
Mi padre es médico, así que siempre se encarga de todo. Hori Abran eta Isaken horra oinarrituta, ez? Urteak pasatzen dira, neska hasi da, unibertsitatera biologia da ikastera joaten da, eta dauka errepresio asko, gurasoak dira oso erlijio puntua oso barruan sartuta, berak sentitzen hasten den gauzak barrura ezin du atera, eta gertatzen zaiona da horre gauzak egiten dio gaixotasun, esango dugu gaixotasun batean, buruko gaixotasun batean paranormal trebetasunak agertzen zaio horrelako gauzakin, baina, klaro, da beldurrezko filma bat, da ikusten duzu neska epileptiko, atake epileptikoak azten dela eukitzen, punto paranormalak, aitak asko babesten du alaba. Orduan azten da sentitzen sexu puntutik eta gauza holako gauzetatik pixka bat pekatuak zen bezala, eta orduan horrek egiten dio erazi, da ez da dauka, hori bai dauka irudi batzuk, eta oso motela, da filmea oso motela eta hotza, itxura hona dauka dana dalako, pixka bat, beldurrezkoa, tentzioa, punto fantasia hori paranormala, puntoa errepresioa, ez? Bai, eta siniskerekin agian, siniskerekin, horrein daukagun azte santuak eta erlijio puntotik eta errepresioa batez ere, ez? Eta, bueno, dago atera eta pixka bat da metafora bat bezala, ez? Orduan daukagu hau Telma, Noruegatik, desberdina pixka bat. Interesgarria, bai? Bai, beldurrezkoa eta drama naztatuta, baina, bai, oso interesgarria batez ere, bera joango dan sentitzen gauzak eta hori zelan, joaten den gero eta zoroagoa, beran trebetasunak ikusten, horregaitik zitzezen egon zen bai, hori puntua daukalako, fantasiako puntua, beldurrezko bat hori dana, ez? Eta irabazi egin zuela esan duzu. Gidoia, bai. Eta epaimaikideen sariare, bai. Oseak, kontutan nuki behar da, hau pelikula. Orduan, Noruegakoa daukagu hau, hotzetik pasatzen gara Espainiako filme batera, El Aviso. Eta Daniel Carpasoro dago hemen, zuzendari bezala, berak 100 años de perdón egin zuen, eta pelikula asko dauka egin da. Daniel Carpasoro gustatzen zaio asko egitea thrillerrak, thrillerrak, eta thriller bat ez psikologikoak, Eta hemen protagonista bezala daukagu Raúl Arévalo. Ahí dentro mataron a un tío hace 10 años. ¿No le parece un poco raro? ¿El qué? Que haya habido 2 tiroteos en un mismo sitio. En los 2, 5 personas presentes. En los 2, un niño de 10 años. Ya lo creo que es raro, porque en 1955 ya hubo allí un asesinato. Y también ocurrió el 12 de abril. ¿Qué pasa, Nico? Me está metiendo miedo con la historia esa del hombre que murió en la gasolinera. Quizá no sea una amenaza, quizá sea un aviso. ¿Sabe lo que pasó? Hágame caso, déjalo. Necesito saber. ¿Qué sabes de este sitio antes de que fuera tuyo? En 1976 no había tienda. Solo los surtidores y una oficina. Algo salió mal. Todo salió mal. Pero vamos a coger. Esto no tiene ningún sentido. Estoy hablando de una secuencia numérica. Siempre 12 de abril. Los números no mienten. ¡Suelta el arma! Esto no encaja. Va a pasar otra vez.
Raul Arevalok, orain dela gutxi egin zuen bere lehenengoko filma berak zuzendu zuela, ez dakit ikusi... Ez, badakit. Baina badakizu, bai. eta beste sari eduki zuen. Eta hemen protagonista bezala dago bera, oso aktore bikaina da, ezta? Bai. Gustatzen zaizu zuri? Bai, barkatu, ez dut gogoratzen, orain, etortzen ari zaidan pelikularen izena, Sevillako... La isla mínima, hori bai. Bai, oso, niretzat oso. Bai, hori da, ez? Oso ondo dago, ezta? Bueno, honek egiten duen filma guztiak, beti, bai, ezta? Ezke oso ona da aktore bezala, Gero hor daukagu Aura Garrido, eta Belen Cuesta, pelikula guztietan dago, Belen Cuesta orain La Llamadan, serie bat, telesail batean dago, osea, gauza leku askotan. Ez da aktore, Belen Cuesta da aktore oso celebrea, ez? Orduan, Amen en la Bison, thriller bat da, eta ikusten dana da, bera matematiko bat da, hilketak, beti leku bardinan gasolindegi batean gertatzen direnak orain dela urte askotatik, eta matematiko zenbakiekin zerikusia daukana, orduan bera joaten da, zelan deszifratu behar duen hori jakiteko urrengoa non gertatu behar den. Urrengo hilketa non gertatu behar den, eta orduan dana zenbakiekin zerikusia dauka, eta hemen egin duena Paul Penn idazlearen eleberrian dago oinarrituta. Hau pelikula. Osea, dauka atzean liburu on bat, eta gainera hori Paul Penn Estatu Batuetan, eta Stephen King Espainiarra bezala. Jendeak esaten du, gertzen arrakasta dagoela ukitzen hori Stephen Kingeko antzera, pixka bat puntua daukalago, eta orduan ume bat Niko izeneko desagertzen da, eta ez du nahi berdina gertatzea eta hiltzea, eta orduan, horrez, nahi du lortu, ea alduen jakin urrengo hilketan noiz gertatuko den, eta orduan, thriller oso potentea da, eta sartzen zaitu barruraino, esan berza gertatuko den, era igarriko duen, eta... Mantentzen zaitu hor. Bai. Gainera, bera zuzendaria ona da, thrillerrak egiten, eta gero gidoi ona da, dago eleberri potente bat, ez? Bai, behin baino gehiagotan aipatu duzula, azkenean oinarri honorekin. Historia niretzat oso garrantzitsua da. Askoetan esaten duzu, gidoi normal batekin, zuzendari on bategaz, egiten duzu, pelikula normal bat, izango dugu. Baina gidoi on batekin, ez, beti errazagoa da pelikula ona ateratzea, ez? Gero zuzendaria bebai garrantzitsua da, klaro, zelan ematen dion. Baina errazagoa daia, ezke gidoi normal batekin ezin du egin inoiz bez pelikula on bat, esaten da bezala ona. Baina gidoia ona bada, aukera gehiago dauka, ez, ja. Bai, azkenean zer kontatzea, ez? Claro, zen nondik ateratzen duzu gidoi normal batetik pelikula on bat, nahiz eta kriston planoak, eta nahiz eta kriston aktoreak eduki, jende guztiak izango dugu, baina gertatzen den, historia espargar, ez? Zumabidar entzun dugu hori, ezta? Bai, mamia izan behar dugu. Bueno, bizitzan bezala, ez? Zerbait kontatzen dizutenean zuri, bai? Azten da kontatzen zinu zein zerbait, eta segedun deskonektatzen duzu, ez? Zegu zer da kontatzen, ez? Bizitza historioa dira, bai. Bueno, eske, esaten duenan, realitateak supera, ez? Da, gogorragoa beti, ez? Filma paino, ez? Bai, azkenean historiak hortik azten dira, ez? Beti non ondik datoz, ez? Eza, inspiratzen zara zerbait gertatu zaizuna, ero zerbait kontatu zaizuna, ero ametzetan zerbait egin duzuna eta daukana zerikusia gertatu zaion beste bateri. Bueno, beti zerbait dauka, zerbait, ez da? Bai, referentzia bizitza bera da. Hori da. Eta orduan nik uste dut, hau, itxura ona dauka. Eta gero, pasatzen gara, lehen esan dugun bezala, Noruegan eta Espainian, eta orain pasatzen gara Italiko filme batera, ez daukana zerikusirik ez, Italia, Espainia eta Noruega. Azkera oso ezberdina, baina Italien adibidez zine ona egiten da, eta hemen, El viaje de sus vidas da izenburua, ez? Eta daude Helen Mirren eta Donald Sutherland. Eta honek biak dira aktore oso bikainak, beste urte dara matzatenak, ez? Pelikulak egiten, eta dira nagusiak, eta urte asko dara matzatenak, eta road movie bat da, ez? Beraiek gizonak dauka Alzheimerra, seme alabak babesten dute biak ama eta aita, ez? Beste babesten dauduta. Orduan, berari gizonari gustatzen zaio literaturako irakaslea izan zen, eta gustatzen zaio Hemingway, eta orduan pentsatzen dute Bostonetik Floridara arte joatea, Hemingwayen etxera, beren azken bidaia izango batzen bezala,
Ez, beren azken bidai izango bazen bezala, bueno, naiz eta erra goki, eta hori dana, zaten du, bengo bazen, kriston kotxe retro, lehenako kotxe batean joaten dira, ez? Karabana, eronik ez dakit kotxe klase da, baina lehenako kotxe batekin joaten dira, eta, bueno, bitartean ikusten da, zelan gizonari azten zaion gauza, bera emakumearen izena da, baina eta guztiz ere berak beti mantentzen du esaldi politak, bere emaztearentzako, ero poetan esaldiak, ero Hemingwayren esaldiak, ero gogoratu egiten da horre gauzak, eta orduan joaten zara ikusten, apurka-apurka beraien bizitza, zenbat urte daramaten alda batera. La prosa, que es poesía, es el secreto de Hemingway. Algunos han confundido su simplicidad. ¿Le apetece alguna salsa para la hamburguesa? No, todo está bien. Gracias, Chantal, gracias. Mirad eso, una Winnebago del 75. Es nuestra caravana, la Leisure Seeker. Hemos hecho grandes viajes en ella. Por fin llevo a John a visitar la casa de Hemingway en Key West. Solo es una escapada. Papá no puede conducir en ese estado. ¿Dónde estamos? No estamos en casa. No, cariño, esto es Pensilvania. ¿Y qué diantres hacemos en Pensilvania? Es algo que necesito hacer con vuestro padre. ¿Y este quién es? Es el pequeño. Tiene un nombre y es Will. Sí, ya, William. ¿Quiénes son estos? Tus sobrinos y sobrinas. No, son tus alumnos. Mi marido sufre pérdidas de memoria y temo que haya podido perderse y hacerse daño. ¡John! ¡Oh! Suba. ¿En eso? ¿Qué hace subida a una moto? Son peligrosas, por amor de Dios. Empiezo una frase y al rato, cuando llego al final... ¿No recuerdas cómo empezaba? ¿Dónde está Ella? Estoy aquí, John. ¿De verdad eres tú? ¿Quién eres tú? John. Mi John es encantador, educado. Me lo has robado y quiero que me lo devuelvas. Quien sea te lo ha robado a ti y también a mí. Prométeme una cosa, no me dejes. Te lo prometo. ¡Oh! No puedo creer que me casara con alguien tan hermosa como tú. ¿Les echamos una mano? La asistencia en carretera está a punto de llegar. Deme el bolso. Está en la caravana. Aquí solo hay $8. Comprueba que el seguro esté quitado antes de disparar, cariño. Ya lo he hecho, cariño. Ay, nuestros viajes de antes no eran tan emocionantes. No. Estoy tan contento de volver a la carretera otra vez. ¿Esto es el cielo? Puede. ¿Crees que habrá hamburguesas por aquí? Pelikulak izaten direna road movieak, ezta? Jendeari asko gustatzen zai, ezta? Paisaiagatik, pixka bat direlako, poetikoak, onirikoak, ez dakite... Eta ere abentura puntua, gauza asko gertatu aldirelako, ezta? Bai. Honek zuzendariak adibidez, Paolo Birtzik, honek egin zuen Elokaz de Alegria, eukizuen akreston arrakasta, eta igarten da gustatzen zaiola asko road movieak, eta buruko gaixotasunak. Egiten du bai beti, ze Lokaz de Alegrian ziren, bi neska zeudenak gaixotasun psikologiko burua eta pixka bat bat zan bipolarra, beste esan eskizofrenika, da biak alde egiten dut eta koatxan joaten dira, beti gustatzen zaio jorratzea, esaten da bezala, buruko gaixotasunak eta gero kotxeko, ez? Abenturak. Nire zuzendari, beti gauten da zuzendari batzuk, ez gai batzuk gustatzen zaiela. Eta orduan pelikula italiarra da, baina... Italiarra da, baina ingelez ez egin da. Eta honek, nahiz eta bera italiarra izan, nahi zuen, honek aktoreak, nagusiak oso gonak direnak, Helen Mirren, beti egoten da hautatuta edo gauzetarako. Aspaldian, leku guztietan dago, Donald Sutherland han beste pelikula egin ditu. Familia bere semeak, berak, eta jarritzen dute, pelikulak. Eta, bueno, nik uste dut hau pelikula bitxia izan behar dela, eta jende asko gainera, pixkat ezberdina, esaten da bezala. Egon zen, uste dute bai, ez daki jaialdiren batean ero, bai, uste dut aurkeztu dutela, bai. Orduan batzuk esaten dute, bera honenak direla beraiek aktoreak. Beraiek aktorea, badakizu beti batzuk zaten dira. Beraiek aktoreak dira honenak, porque lehenako pelikula hori Lokaz de Alegria asko hobeto dago. Baina, bueno,
ezke beti ezingo duzu beti bardina egin, Claro, ez? bai. Ez dakit, ez? Bai, eta historiaren arabera, eta den aldatzen da ez azkenean. Hori, Alzheimerra gainera, ez, da gaixotasun bat, ez? Oso garrantzitsua, ez, pelikuletan eta, ez, pixka bat jendeak ikusteko, ez? Baina umore puntuaz be bai, Honek zuzendariai beti gustatzen zaio umore puntu bat, ez, ateratzea. Ze, bezala dramatiko totala izango zen, ez? Bai, eta azkenean, bestela ematen du bizitza dela, ez? Ez. Umore puntuarekin, bera aktorea beti pixkat ironia dauka eta umore puntuarekin. Orduan, daukagu beste aukera hau ezberdina eta hemendik pasatzen gara umeen mundura, esango dugu, ero familien mundura, ero nagusien mundura, zergatik ez, niri gustatzen zaizkit, pelikulak direnak animazioa eta naztatuta. Daukagu Peter Rabbit, Peter Rabbit, Rabbit esaten duen bezala, untzia da, Peter Rabbit, eta naztatzen du animazioa eta benetako irudiak. Osea, aktore benetakoak eta animazioa naztatzen ditu. Bai. Érase una vez un hermoso bosque donde vivía un conejo llamado Peter, con una chaqueta azul ¡Perdón! y sin pantalones. ¡Adelante! ¡El jardín es nuestro! ¡Coged lo que queráis! Espera, ¿tú no eres el que intentó comerme? A ver esos dientes. Haz en plan... ¡Sí que eres tú! ¡Lo sabía! ¿Cómo estás? Me alegro de verte. Toma ya, esta sí que es una buena juerga. ¡No se me ocurre nada que pueda aguarnos la fiesta! ¡Que viene MacGregor! ¡Todos a esconderse! Esto no es más que el principio. Félix, parpadea, parpadea. Luces. Eza, aspaldian ez zegoen horrelakorik, ez da? Bai, eta ere Roger Rabbitena, ez? Hori, bai. Baina hau da, 3 dimentsiotan eginda, baina benetakoa emateko. Ez da animazio, esaten dana bezala, margotuta, ez da, untxia benetakoa emateko, esaten da bezala, ez? Untxiak benetakoak eta jantzita daude, eta da oso trastoa. Peter hau da oso trastoa. Eta dago lorategian, baserri bateko lorategian, eta bertako jauearen ilobak nahi du saldu egin, hori baserria. Eta beste auzoko neska gustatzen zaio, eta bera untxia, hori neskari untxiak eta asko gustatzen zaio, eta orduan biak daude hauzkan bezala, borrokan bezala, ea zeinek lortzen duen neskari konkistatzea eta hori dena, baina batez ere Peter Rabbitek nahi du lorategia baratza, berana izatea, da bere animalienak. Eta nahi du bota hau protagonista esango dugu, benetakoa, aktore benetakoa, Domhnall Gleeson da, hanbeste pelikula dago ateratzen, da hile gorri duen aktore bat, hemen hile baltzaz agertzen dela, eta bizka bat egiten du hasieran hotzaren papela, eta orduan berak egin behar du, Peter Rabbitek egin behar du edoze, bestea botatzeko, da, zeinek irabazten duen bezala, ez? Eta orduan, daukate gainera izen bitxiak, honek untxiak dauka arrebak bikiak direnak, da bat da pitusa eta beste da pelusa. Eta gero beste bat dakarri izena kolita de algodón, dena dirak izen bitxiak. Da pitusa eta pelusa ingelesez zia abeslariak eta Margot Errobik egiten dute agotza. Eta Espainiako agotza, Dani Robirak egiten du Peter Rabbitena, eta egiten du honek Pituz eta Pelusenak Silvia Abril, eta belen, esan dugunak justo kasualidadea danetan aktore komikoak, esango dugu. Orduan hau, da familia guztia joateko, ikustera pixka bat celebrea,
ondo pasatzeko, eta, bueno, harina, ez? Bai, bizka bat, ez? Eta zia egon da, abesten dute ere, edo... Ziak egiten du agotza epini, eta Margot Robbik egiten du agotza epini pituzana, eta besteak pelusana. Orduan, abeslaria da, bera, baina nik ez dakit, normalen olako pelikuletan beti zerbait abesten dute, beti zerbait, ez? Hori sorpresa izango da. Ez dakigu abestuko duten, ero ez duten abestuko. Gauza da, klaro, normalean jende guztiak hori pentsako du, ez? Zia, ea abesten duen, ez? Baina hori guzti dut ezaguna dalako, epini diote bere agotza, eta jende guztiak ea abesten duen pituzak eta pelusak, ez? Biak, bikiak. Eta, bueno, Peter Rabbit dakau hemen, ez? Familia guztia joateko, ez? Zinera, eta ondanak ondo pasatzeko, gazteak, nagusiak nahi dutenak, beti eukitzen du umore puntua hau, gainera Peter hau trastoa bada, ez? Divertigarria. Eta gero, aste bukaera honetan, aste santuak datoz, eta ezen falta behar, film bat, pixka bat, erlijio, esaten da bezala honek, filmak biblikoak, ez? Bai. Beti egoten dira, horren bai daukagu Maria Magdalena, naiz eta erlijio, askorik esaten dute ez da karla zerikusirik biblikoarekin, naiz eta pertsonai biblikoa izan, baina, bueno, ez, epini duten erara, bueno, ezberdina dela. Hau bai, hau da pelikula biblikoa zergatik, zera Pablo, apostol de Cristo, ez? Bai. Ez dakit, zuk hori izenburuarekin zer pentsatzen duzu? Bueno, marrazki bizidunak ere untxi bat hortik saltoka. Yo, Lucas, lanzo un mensaje a todos los seguidores de nuestro Señor Jesucristo. Una maldad terrible reina en el mundo. La oscuridad se propaga. Sé que sois víctimas de graves persecuciones. Están poniendo a prueba nuestra fe. Sé que dudáis del camino. Pero he venido a Roma a buscar a Pablo, a escribir su historia, a traer esperanza, a traer luz en medio de esta oscuridad, a recordarnos a todos cómo Dios transformó a un hombre lleno de odio y que será quien cambie la historia del mundo. Lucas, esto es un sueño. Estoy aquí. Roma está manchada con la sangre de nuestros hermanos. ¡No! De esto os sirve vuestra fe en Dios. La gente está desesperada. Somos la única esperanza que queda en la ciudad. No puedo reparar su fe. La tuya puede guiarles. Te arriesgas a que la gente busque a Cristo en mí. El día que te oí predicar, Dios mío, vi a Cristo en ti. Hay hombres, mujeres y niños que nunca te conocerán. Ha de quedar constancia escrita de todos tus hechos. ¿Qué sabes realmente sobre esos cristianos? Me preocupan los documentos. Tenemos que sacarlos de Roma. Cree que estamos planeando una fuga. Si doy la orden, te envío con el dios que tú quieras. ¡Lucas! Están reuniendo a hombres para derrocar el poder de Roma. ¿Con qué fin? Justicia. Quieren venganza. ¡No! ¿Por qué no? El amor es el único camino. Llegado el momento, reunirás las fuerzas necesarias para hacer lo correcto. Tu gente morirá hoy. Este mundo no sabe nada del amor. Cuando el pecado abundó, sobreabundó la gracia. Pablo, apostol de Cristo, Pablo, apostol de Cristo, dago kartzelan, Roman, Neron enperadoreak kartzelatu du eta hil behar du, nagusia dago, hor kristianismoaren atzean daude, kristianismoak, kristiano guztiak, Kristoren atzean dauden guztiak, hil egiten dute, badakizu, hor oraindik gaude beste puntu batean, ez? Eta orduan berak dakien gauza guztiak, Jesusekin egon zela akotari dana, Lukas pertsonaia, Jim Caviezelek egiten du, ez dakit, Pasión de Cristo, Mel Gibsonek egin zuen Jesu Kristona, eta protagonistak egin zuena Jesu Kristona, Jim Caviezel honek egiten du Lukasena, medikua Lukas, eta zelan izkutuan, zelan joaten den Pablo bizitatzera, bera kontatzeko gauzak eta ateratzeko sekretuan berak kontatzen dion gauza guztiak eta hortik atera zen Lukasen
idatzi zuen guztia, ez? Nahi dut esan, Jesu Kristo honek evangelioan dauden gauza guztiak eta zelan atera zuen, ez, hortik. Da interesgarria, gero, Olivier Martínez, aktore frantziarra, hanbeste denporan egoan ikusi barik eta hemen egiten du prefekto batena, beste, ez, romanoak esango dugu, prefekto batena egiten du. Eta, klaro, ez du ulertzen hori fedea, kristorena, eta ez, pixka bat bere alaba txartu epintzen da eta gaixorik dago, da horrek fedearen pixka bat gatazka, ez, nik ezin dut lortu zaintzea, ez, ero osatzea. Gauza txarrak gertatzen direla, ez? Bai, dauka esango dugu hor pixka bat, gatazka bat bere fedearekin, ero ez fedearekin, hor momentuan daude kristianismoaren kontra, ez? Da orduan, egon behar dira, hau Lukas egon behar da, txarto pasatzen, gauzak egiten ateratzeko Pablok, ez? Esaten dion gauza guztiak, eta bueno. Orduan, bada esango dugu biblikoa, baina intriga, misterioa puntuarekin, ez? Ez dakar zer ikusirik, beste gauzakin. Osea, igual ikusten duzunean zu pelikula bibliko bat, pentsatzen duzu izan behar dela beti oso, ez? Como berba asko, bla, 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 ez dakize, ero hiltzen da bat, hiltzen da beste bat. Bai, bueno, ez ditut asko ikusi, Bai, izaten dira, hemen igual dago intriga puntua hori, eta zuzendariak, Andrew Hiatek egin zuen Biblia, baina, matxakau, ez, eta jakina ber nondik aterazuna, bestea, ikerketa handia, ez, daukabe bai, ez, horrelako pelikula bat egiteko, gero naiz eta gidoi bat egin, ez, pixka bat misterioarekin, intrigarekin, eta hori dana. Orduan, hau daukagu, oso ezberdinak dira danak, ez da? Bai. Bai, ze lehenengoa ere esan dugu erlijiotasun kutsu hori daukala, baina ez du zer ikusirik. Ez, hori da, ez. Generoan ez da, ez zerrez. Igual lehenengoak daukana da puntoa, familia erlijiosoa da, eta ez duten bat ere pasatzen, pekatua, sexua, ez dakize, horre gauzak, ez. Igual dauka zer ikusirik zertara heldu garen, ez, pertsona batzuk bentsat, ez. Ze hori da, jende askorek, hemen adibidez Pablona heldu zaiguna berez benetan, hori izango da, ero okizuen zeinek hartu zuen eta bakarrik zati txiki bat heldu zen, ero aldatu egin zuten, ez dakigu Bibliako gauzak zeinik, idatzi zutenak benetan bizi bazuten horre gauza guztiak, ez daukagu emakumen parte batik ere idatzita. Zer gertatzen da, Maria Magdalenak adibidez idatziko zuen gauzak, ero jakingo zuen gauzanak, eta... Ja, bai. Ez dakigu, zebez, ez, berez. Orduan, heldu zaiguna, gero hor, Telma filmean, hor heldu zaigunaren putzua dauka, ez? Bai, eta gero bakoitzak eramaten duela hori ziniskerak bere... Oso arriskutsua, ez da? Ez, oso arriskutsua da. Erlijioa izaten danean pixka bat erradikala eta... Bai, azkenean edozen gai erradikalizatu egiten denean, arriskutsua da. Bai, ezke zenbat jende hilda jangoiko gatik, ez? Bai. Hau lurra nerea da, pumba, hil, bestea, pumba, ez? Ezanak bata besteari hilda, eta jarraitzen dugu. Bai. Bai, jainkoarekin edo beste jainko batekin edo bai. Zer ardura dutza, zuk epintzen bat diozu izena A, eta besteak epintzen bat du izena B. Bakoitzak sinisten nahi duen gauzetan, ez? Batek nahi badu sinistu indar handi batean, beste batek nahi badu sinistu ero ezertan, hori bakoitzak sinistea nahi duena, baina aurkan egitea horregatik, ez da? Bai, bizi eta utzi besteari bizitzen. Ondo galditu zaigu, ez? Bai. Baina, egia da, jarraitzen dugu horrela. Bai, eta hori, empatia da, eta jazta. Bai, baina, aber gauzak bizka bat, zaila iristen zait, egia esan. Lur bategatik aurkan egon badira orain dela askotik ez dira aldatuko batean, ez? Hau gurea da, eta hau da jangoikoa, eta beste denak ez, ez? Ematen du bat egon behar dela bakarrik. Izen bat, egotekotan bat egongo da indar handi bat, baina bakoitza ditzen dio nahi duena, ez? Bai, hori da esan nahi nuena lehen hori batzuetzat dela jainko bat, baina beste batzuentzat beste erlijio batean baduka beste izen bat, baina azkenean gauza bera. Gero reenkarnazioa, batzuk sinisten dute reenkarnazioarekin, batzuk ez dute sinisten reenkarnazioarekin. Gero batzuk sinisten dute jangoiko asko dela, beste batzuk
Osea, eskila da, hori bakoitzak egin du, beren, batzuntzako jangoikoa da eguzkia. Bai. Gira, ez? Eta lehena, ez? Osea, hone danak, ez? Pasatu baino erinago, nahi dut eza, Allah, eta Buda, eta hone danak pasatu baino erinago, egoten zirenan, eguzkia izango bazen bezala, ez? Bai, azkenean zure inguruko gauzak, ez? Ez dituzun ulertzen gauzak hori, arrazoiak emateko edo azaldu ahal izateko, ez? Claro, bai. Eta hori astebukaeretan daukagu, ez? Aukera asko, ez? Pelikula asko ikusteko, baina aste santuetan daude filmak asko. Nahiz eta jende guztia joan oporretara, ez? Oporretara, ez dakit, nahi duena joan zinera, badauka aukera, bai. Eta daukagu, adibidez, hiru ezberdin esango ditut horrela, ezberdinak direlako, daukagu alde batetik Barbara, Venezuelatik dator, John Petricelli da zuzendaria, eta da travesti, gizon bat pixka bat nagusiagoa dagoena, ikusten duena gaztetxoak nahi dutela, eta orduan alde egiten du, ihes egiten du, maleta batekin, eta hor maltan itxura denez dago zerbait garrantzitsua, bere nagusia da bere examante ere bai, eta horrekin lotuta dagoena maletan, eta orduan bere atzetik dago denpora guztian. Eta bera, hemen bai road movie bat dago, ez? Eta bera travestiarena egiten duena, hasiera batean ikusten dugu travesti oso femininoa, ez? Oso neska puntuarekin, eta kotxean doa mutil gazte bat, baserritar mutil gazte bat ezagutzen du, eta esaten dio oso arrakastatsua dela, eta ez pixka bat ligatzeko puntua esango dugu hori, ez? Eta berarekin joaten da kotxean, bestia jarraitzen duen bitartean, eta da surrealismo puntua dauka handia, eta Venezuelako llano deitzen den lurralde handian, hor, ez, da pelikula guztia, zelan bera den atzetik doazen, eta bera ihes egiten, eta orduan ikusten dena da ezberdintasuna hasieran bera dala neskagoa, berak neska nahi du izan, baina ez dauka izan beharrenik femeninoa, ez? Hasieran hasten dira palmera asko, paisaia da berdetsuagoa, bera ez jantzita pixka bat neskagoa, eta gero joaten da egiten travesti pixka bat bai, gizontzuagoa esango dugu, baina neska batek ez dauka izan beharrenik femeninoa horre puntua daukanak, eta orduan, zelan joaten da zuzendaria hori irakusten, queer generoa da, eta orduan joaten da, esango dugu hortik, femeninotik, maskulinora, eta basamortua, gogorragoa paisaiak, argazki oso potentea dauka, surrealismo puntua dauka, baina irakusten du zuzendariak, ez bakarrik bertan bera pertsonaiaz, baizik eta paisaiakin be bai. Ez zelan joaten den. Bai, metafora bat. Bai, metafora bat. Da iristen zait, pelikula, pixka bat bitxia ero ezberdina, ez? Horregaitik esan dut, horrelakoak normalean ez dire onirikoa da, ez ezberdina da. Orduan daukagu hori, Barbara, Venezuelatik, Dites-le-moi du bout des lèvres, moi je l'entends du bout du cœur, moins fort, calmez donc cette fièvre, oui j'écoute. Vous dites-le-moi doucement, murmurez-le-moi simplement, je vous écouterai bien mieux, sans doute. C'est une femme qui ne vit pas sa vie, elle se la raconte avec tant de force qu'elle finit par y croire, et les autres autour d'elle. C'est en cela qu'il est si difficile de faire une enquête, de savoir les dates, les faits, d'obtenir des précisions. J'avais l'impression qu'il ne s'agissait jamais de la même femme. Un jour au soleil, je vous dirai du bout des lèvres, je vous aime du bout du cœur. Et nous pourrons vivre mon rêve, mon rêve.
Eta gero beste bat daukagu dokumental bat, hau txino batek zuzendu du, dokumental hau, Ai Weiwei deitzen da, eta dokumentala da Marea Humana, Marea Humana, eta da errefuxiatuak, immigrazioa, desplazatuak, bueno, gaur egun, ezke pasada bat, mundu guztian, ez dakit, 74 milioi pertsona, Bai. Denok ez dugu egiten ez, bez? 74 milioi pertsona daude, igual zuetan hemen gaude, eta bomba bat hemen agertzen da, igual gu behi gara, errefuxiatuak, ez da? Bai. Edo zein izan alda, ez? Eta esan, bai? Hori, azkenean, bai, 2018 garren urte honetan horrela egon behar izatea ez, baina dagoena da. Osea, bueno, aldatu behar dira gauzak, baina errealitate bat da, eta gogorra. Bai, ezke oso gogorra da, ez dugu egiten zer ez. Gero paradojikoa bakizar den, Alemani izan dela oso nazismo puntua daukana, hor daukate Berlineko hangar handian, aeroportuan, hor daukate epinita errefuxiatuentzako lekuak. Osea, beraiek izan direnak. Eta zelan aldatzen dira gauzak, ez da? Bai. Eta Israelekoak izan direnak alderantziz daude, igual orain portatzen inor baino txarto, okerrago, izango dugu. Bai, azkenean mundu guztian ikusten dira horrelako adibide, bueno, ikusten. Baina oso, eta orduan, honek zuzendariak dokumentalen agertzen da bera, eta 23 lurralde agertzen dira, urte bat oso egonda grabatzen, eta egonda 12 baino gehiago kanpo konzentrazioetan egonda, eta 400 kanpamentuetan egon zen dokumentatzen. Orduan, 23 lurralde, bai Kenia, bai Siria, Grezia, Itali, Serbia, Kenia, Bangladesh, bueno, agertzen dira, hanbeste lurraldez berdin. Eta dauka argazki bat, bueno, dala, jende guztiak izaten duela, jo, ez du ematen dokumental bat errefuxiatuna, ematen du turistiko punto, hain dan polita, polita ez gertatzen dana, baina polita esaten dugu, eta gero agertzen da igual bat, errefuxiatu bat, eta kamara begira, eta errezka, ez dute galtzen, beraien dignitatea, eta orduan, eta dokumental bat oso interesgarria, baina lan handikoa, 23 lurralde, hanbeste kanpoen egonda, eta bera agertzen da dokumentalean hori dana, eramaten urte bat osoa grabatzen horre gauzak. Hasieran nahi zuen egin bere mugikorraz, baina, klaro, joan zen, hartzen geruta lan handiagoa, joan zen egiten handiagoa, da lortu zuen ekipon bat eta dokumental bat egitea, oso... Bere kabuz, bera bakarrik edo... Ez, hasieran bai nahi zuen, bera bakabuz, bidaiatan joan, mobilakin grabatzen, eta hau dokumentala egiten joan, baina gero talde handi batekin joan zen egiten, baina esango dugu kamera honekin, eta profesionalez beteta, eta orduan, egon zen Beneziko mostran, eta Semintxin bai. Being a refugee is much more than a political status. It is the most pervasive kind of cruelty that can be exercised against a human being. You are forcibly robbing this human being of all aspects that would make human life not just tolerable but meaningful in many ways. The more immune you are to people's suffering, that's very, very dangerous. It's critical for us to maintain this humanity. الان 60 روزه با پسرم همینطوری داریم میچرخیم، ولی هیچ کس نیستش که بگه یه راهی رو بخواد به ما نشون بده. کجا برم زندگیمو شروع کنم؟ If children grow up without any hope, without any prospects for the future, without any sense of them being able to make something out of their lives, then they will become very vulnerable to all sorts of exploitation, including radicalization. ليش انتوا هنا اليوم؟ طشة آخر الفصل. المنفذ الوحيد في غزة، في السجن الكبير غزة، مش في غزة، سجن كبير يعني. The officials came here and told them, look, there's no way you're going to get papers to continue. Either you go voluntarily or we arrest you.
I respect you. I respect we have to respect the passport and I respect you. It's going to be a big challenge to recognize that the world is shrinking and people from different religions, different cultures are going to have to learn to live with each other. Nahi nuen batez ere, ze pelikula ezberdin asko daukagu, atzenzatutako, baina nahi nuen ezberdinak hartu, Barbara, gero dokumentala hau, eta amaitzeko utzi dut, apropos nik utzi dut amaitzeko, batzuei guzako zaie bestatzuei ez, baina Steven Spielberg utzi dut, aspaldian ez du egin horrelako pelikula bat. Ze, a ber, Los Archivos del Pentágono, bere pelikula denak dira beti, ondo eginak eta ondo daudenak. Baina zientzia fikzioa eta abenturak eta horre gauzak zeukan pixka bat esaten dena bezala bere lehenako Indiana Jones eta ET eta horre danak zeukan pixka bat astuta. Eta jende guztia ja dago, por fin, azkenean ja, ez, ateratzen du bere puntoa betikoa, ez, esaten dena hori. Eta Ready Player One, hau ja da bere estiloko pelikula bat, totala. Nik hasien esaten nuen, ez, pizka bat dimentsio asko, realitate virtuala, gehiegi, ez dauka gehiegi, dauka euki behar duena. 2054an dago oinarrituta, liburu batean dago oinarrituta gainera oso arrakastatua izan dena, eta bera mutila, da Percival heroia izango bazen bezala ez, bera mutila nahiago du egon bideo joko baten barruan sartuta, beti epini beta honek, betarrakoak eta egon barruan sartuta, beste avatar batekin, beste bizitza batekin nahiago du egon bizitza errealean baino, ez? Baina hori bideo jokoa Oasis deitzen dena oso bideo joko ezaguna pelikulan eta, bueno, kriston, esaten bezala dela, bueno, mundu guztia mugitzen duen, ez? Bideo joko bat, dana nahi dutena egon barruan, eta boteretsua. Orduan, esaten dute lortzen duenak arraultza, Paskuako arraultza hori topatzea Oasis bideojokoaren hitzak, osak nahi dut esan erosi egingo duela eta berantzako izango dela, diru gabe ez ematen diola berantzako, erentzia babesala. Orduan, dana nahi dute, hori bideojokoaren jabeak izatea. Orduan, aurkitu behar dute eta jokoaren barruan sartu behar dira, baina jokoa ez dago barruan, baizik eta kanpoan bizitzen, bebai. Orduan da metafora puntu bat dauka, ez egoteko barruan, realidad virtuala, ordenagailuan barruan sartuta, bizitzeko, maitatzeko, bizitzeko dauka hori moralina puntua, izango dugun bezala. Eta dauka kriston estena akzioak, pasada bat da, ez? Eta gero batez ere, polita daukana da, daukala lehenako kultura pop gauza lehenakoak, Freddy Krueger, Indiana Joneseko puntuak, Marty McFly, Regreso al Futuro. Osa, dauka hanbeste bizak izango dugu, referentzia handia dauka, jendeak, begira hau esateko, ez danok ebiltzeko esaten, begira hau zan, ezak izan, eta gertzen dira hanbeste gauza. Horrelakoak. Eta hori jokuan edo girotuta dagoelako... Dago, jokuaren barruan, ez dute esaten, esan nahi dute zu ikustea pelikula, eta egotea denpora guztian, begira, eta begira, berak apropos hartu dituan beste kultura pop 80garren hamarkadakoak, eta 80garren hamarkadakoak. Orduan, jende guztia joango da, eta berriro ikusi beharko duzu danak harrapatzeko. Izango da, baina, jende guztia desiatzen, ez? Begira, ez, Goonies, beste, ez dakit badak, ez? Beste referentzia dauka. Oraingo gazte zuzendutakoa, baina baita beste belaunaldi... Hori nahi nuen esan, klaro. Zuke bizi, nire adibidez, los Goonies eta horrelakoak, eta niretzako ziren oso onak, eta, bueno, Indiana Jones eta danak, ez? Me llamo Wade Watts. Mi padre me puso ese nombre porque sonaba a identidad secreta de superhéroe, como Peter Parker o Bruce Banner. Murió cuando yo era pequeño, y mi madre también. Y he acabado aquí, en un pequeño rincón en ninguna parte. No hay ningún sitio al que ir. Ninguno. Excepto Oasis. Un universo virtual completo.
gente entra en Oasis por todo lo que puede hacer. Y se queda por todo lo que puede ser. ¿Lo sientes? Sí. Es el único sitio en el que siento que soy alguien. Oasis fue una idea original de James Halliday. Hola, si estáis viendo esto es que he muerto. He creado un objeto oculto, un huevo de Pascua. El primero que encuentre el huevo heredará 500.000 millones de dólares y tendrá el control absoluto de Oasis. ¿Quién es ese Parcival y cómo coño está ganando? Encontradlo. Esto no es un simple juego. Hablo de la vida real y de la muerte. Oasis es el recurso económico más importante del mundo. Es nada menos que una guerra por el control del futuro. Bienvenido a la rebelión, güey. Como muchos, solo entré aquí para escapar. Pero he encontrado algo mucho más grande que yo mismo. ¿Estáis dispuestos a luchar? Ayudadnos a salvar Oasis. Dauka referentziazko La Guerra de las Galaxias, bebai, hanbeste referentzi dauka. Oso ezberdinak, eta orduan, ez dibele, Batman, bebai, bueno, hanbeste, ez dute esaten apropos. Nahi dutelako, basu joatea ikusten aber zeintzuk. Eta nik uste dut horrelako gauzak egiten dutena, jende guztiak nahi duela ikusi jakiteko aber zer dagoen, ez? Zer gustatuko, ai, hau bai, hau gustatzen zitzaidan, ero hau ez, ero hau bai, ero beste, ez? Ba, ilusioa egiten du. Ilusioa, hori da. Eta orduan, Azte Santutan, daukagu betiko Spielberga. Izango dugu, betiko Spielberga aspaldian ez egoena, ez? Eta herrialde guztietako pelikulak, Bai, ezta? Bai, oso, Daukagu danetarik eta gainera gai ezberdinak, ezta? Bai. Gero, nahi nuen bebai honek irurak Azte Santuetan egongo dira. Honek irurak egongo dira Azte Santuetan, azte bukaera honetan daukagu hori izan dugunak, ez? Telma, El Aviso, ez esan dugun guztiak honek. Baina honek irurak Azte Santuetan daude beste filma ezberdinak, baina nik nahi nuen honek irurak esan, ez? Ezberdinak dialako, baina, ez? Bai, guztiak bere interes daukate puntu daukate, bai. Zein iritzi zaizu zuri igual? Ba, ez dakit, bakoitza delako ezberdina eta bai, esan dakoa, guztiak badaukate berea. Berea, ezta? Bai. Zure kasuan? A ber, Spielbergena nahi dut ikusi izan dizuen bezala, ze retro puntua dauka, gero kultura pop hau ez dut. Bueno, Spielbergin oso Spielberg zalea naiz, egia esan. Telma, bebai, badauka gogoa ikusteko zen Noruegako zineak itxi egoten da, eta bueno, arrakasta aukidu bebai zitxezen, eta gidoia bebai aukidu arrakasta, eta gidoia arrakasta aukitzen badu nahi du esan historioa ondo egina dagoela, ez, orduan. Bai, nahi dut ikusi Telma ero hori. Ezberdina dela, ez? Ezberdina delako. Eta gero, Barbara eta Maria Humana, bai, Bai. Bueno, Peter Rabbitena ere aipatu duzuna. Bai, hori animazioan aztatuta, hori bebai, hori pixka bat barre egiteko bebai, eta bera, ez, pixka bat harina, ez, hori ondo gongo da. Bai, eta Roger Rabbit ere burura ekartzen dizula, ez da gitea. Ez da, ze Roger Rabbit zan marrazkiak, ez da? Ari, Jessica Rabbit gogoratzen zara, ez? Bai, despanparantea, bai. Ni gogoratzen naiz, horrekin pelikulakin, gogoratzen naiz batez ere, ez dakit gogoratuko zaren zure, baina esaldi bat dago, esaten ditenan, danak, kristone, kurbak eta kristone dauka, eta yo no tengo la culpa de que me hayan dibujado así. Bai. Eta hori kristone hona da, ez da? Eta hori ere da, untxi bat eta benetazko pertsona. Eta benetako pertsonaiak, da txarra. Bueno, jende guztiak egoko dukusita, baina txarra ematen duenean dala pertsona, ez? Ez esan... Ez esan badatzpadan, ez? Hombre, ja jende guztiak ezautuko du hori, baina, ez da? Dauka bere gauza dauka, bai. Ez da? Ba oso aukera zabala du orduan. Azte Santuetan mentzat zinera joateko aukera, daukatenak, Bai, eta hori, oporretan joaten ez baldin bazara, ba hemen... Eta euria egingo duenetik, asko igual. Bueno, claro, bai, urtero gertatzen dena, ez, bai. Euria egingo badu, venga, barruan hobetoan ikusten, ezta? Bai.
han jaten eta pelikula ikusten. A ber, zuden egiten horren beste guri, danetako aukera badaukagun. Agian elurra. Hombre, hori espero ez baina, bueno. Ea, mila eskera Arantxa etortzeagatik. Eskerrik asko zeuei. Beti bezala. Eta hemendik 15 egunera egongo gara berriro ere. Ondo pasa, santuak. Baita zu ere. Hurrengora arte. Bai.